Etaren espetxe frontea osatzea leporatuta, Euskal Presoen Babes taldeetako 57 kide epaituko dituzte Espainiako Auzitegi Nazionalean irailaren 16tik aurrera. 8 eta 21 urte bitarteko espetxe zigorrak eskatu ditu fiskalak auzipetu guztientzat, eta tartean da Ainhoa Baglietto abokatu zarauztarra. Hala, irtenbidera dinamika jarri dute martxan Euskal Herriko 11 txokotan, baita zarautzen ere Ainhoarekin izenpean. Auzipetuak eta epaituak izango gara orain, irailaren 16an izango da, hortik 2 hilabete eta piko luzatuko da, gutxienez. Eta gure lana publikoa izan da, nik uste mundu guztiak ezagutzen duna, eta izan da pixka bat, pertsona atxilotuak izan dianak, eta Auzitegi Nazionalean eta bukatu dutenak, eta baita ere gero espetxeratu izan dituztenak, euren egoera pixka bat azaldu, publiko egin, eta kasu askotan torturak eta salatu ditugu, eta ikusi deguna pixka bat azaldu dugu. Eta horregatik gaude hemen, beste kasu batzuetan ez gaude bakarrik abokatuak, medikoak ere bai badaude, senideak ere bai badaude, nolabait horrek azaltzen du pixka dimentsioa 57 pertsona gea. Eta 57 horien artean, esan deten bezala, da pixka bat lan hau, salaketa hauek publiko egiten zuen jende guztia izan da atxilotua. Eta izan ginen atxilotuak, nik uste nire kasuan bintzat, 2015an, urtarrilaren, 13, oso nahastuta ditut eta horiek, baina nire aurretik ere herrirakoak izan ziren atxilotuak, eta orain dela gutxi irakurtzen nion, momentu horretan ez ginen konturatzen, baina atxilotuak izan zirela justo doktrina Paroten ondoren. Orduan, zergatik izan ginen atxilotuak, pixka bat egiten duzu kokapen bat garai horretan eta oso garbia da. Garai horretan, 2011an, azaroan, etak erabakizun behin betiko armak ustea, eta nolabait pauso batzuk eman ziren gizartean, ez? Nolabait hau dana aldarrikatzen gizartea planteatu zuen egoera honekin bukatu egin behar zala, presoen orduan, ez dakinik zenbat izango ziren, baina 600, 500, nolako zerbait preso egongo ziren, eta nolabait irtenbide bat edo eman behar zitzaiola egoera horri. Eta horrekin pauso horiek nik uste estatuak ez zituela ondo hartu. Eta saiatu ziren, presoak ere bai hasi ziren eurak bide legalak eta aztertzen, gurekin konsultak egin behar zituzten, graduak errekurritzeko eta historia hori dana, eta hori dana moztu nahi izan zuten. Eta bakarrik utzi nahi izan zituzten egoera horretan. Eta, pixkat egindako lan hori eta eman genezakeen arreta juridiko hori eta moztu nahi izan zuten, da horregatik izan ginen atxilotuak. Eta, herrirakoak ere bai, egiten ari ziren lan hori pixka sozializatzeko gertatzen nahi izana, eta irtenbide bat eman behar zitzaiola historia hori. Egia esan, epaiketaren zain, nik uste ez dela inor egoten, kontradizio txiki bat dagoela horrez. Epaiketa ez dezu nahi izatea, azkenean, nik ez daukaz zergatik epaitua izan, nik ez dut deliturik egin. Orduan, nik ez dut ikusten honek zergatik izan behar duen, eta zergatik epaitu behar dituzten ez bakarrik ni, baizik eta nerekin dauden beste 57ak. Esan duten bezala lana publikoa zen, eta baina era berean, 2015an atxilotu gintuztenetik, gero prozesatu gintuzten, eta eskaera fiskala etorri zenean, 11 urte eta beste batzuei askoz gehiago eskatzen diete, baina izugarrizko eskaera hauek datozenean, nolabait lehenbailen nahi dezu hau dana argitzea, baina era berean ez dezu nahi argitu. Ez dezu nahi argitu, ze tribunala Auzitegi Nazionala da. Eta tribunal honekin egia esan, nik urtetako esperientzia daukat, badakit zer da Auzitegi Nazionala, badakit erabaki politikoak hartu dituztela, oso gutxitan ikusi dut justizia epaitegi horretan, eta horren azkenengo adibidea da, guk denok ikusi dugun Altsasurekin gertatu dena, ez? Denok ikusi dugu, esanez, Guardia Zibila odoletan atera zela eta kamisa puskatuta zeukala, eta tabernatik atera eta kamisa perfekto zegoela. Eta horrela, hala ere,
kondenatu zituztela, ez? Orduan, nolabait gogoa bai, baina ez. Karo, orain dela bazen bat, ez dakit, 3 hilabete, 4 hilabete horrelako zerbait ja jarri zuten epaiketa data, bai? 2015 eta batzuk lehenago ere bai ja atxilotuak izan da, urte luzetan luzatu dan egoera bat izan da, baina ja orain dela 4 hilabete horrelako zerbait jarri zuten data. Eta, klaro, data horren aurrean, nolabait guk pentsatzen genuen hau azaldu egin behar zala, eta egoera hau jendeak jakin behar zuela. Ze nolabait bagaude egoera batean nun ematen duen etak ja bere pausoak eman ditu eta hau dana konponduta dagoela, baina egoerak bere horretan jarraitzen du, ez? Eta nolabait horrelako epaiketa anakronikoak ematen dira, eta espetxean ere oraindik naiz eta pauso legal guztiak eman, jendeak kartzelan jarraitzen du oraindik, ez? Eta ez zaizkie 3. graduak onartzen eta horrelako egoerak. Orduan horren aurrean guk erabaki genuen hori dena azaldu egin behar zela, eta guk ere bai pixkat hau dena azaldu behar genuela, problematika hau dena azaldu behar genuela, berriro ere berrartu beraiek nahi gaituzte lehenoko egoera horretara trasladatu epaiketa honekin, eta guk ere bai nahi duguna da isladatu ze egoera zegoen eta gizarteak zer aldarrikatzen zuen garai horretan, ez? Eta da, hau dana konpondu egin behar zela. Orduan, pixka bat hori izan da gure gure manifestuaren eta gure deialdiaren leloa, hau da irtenbidera, hori da gure leloa, irtenbide bat egon behar da historia honetan, baina ez honetan, ez gurean baizik eta orokorrean gertatzen ari den egoera honetan. Eta irtenbide hori lotzen dugu baita ere konponbidearekin, ez bakarrik irtenbide bat, baizik eta gauza konpondu egin behar dira. Eta, noski, honek danak baita ere badauka bere problematika ekonomikoa, bai, kriston azkenean denok ulertu behar dugu epaiketa hau izan beharko litzatekela, ez litzateke izan beharko, bai, lehen esan deten arrazoi horiengatik, baina izatezkeotan epaitu beharko gintuzketen hemen Euskal Herrian, ez? Eta hemengo epaileek, hemengo egoera ezagutzen dutenek. Baina, zoritxarrez, epaiketa hauek, eta ez dut gauza oso garrantzitsu bat esan, epaitzen gaituzte, hain zuzen ere, etak borroka armatua ustea erabaki zuen momentu horretatik egindako delituengatik, eta delituak dira hain zuzen ere etari laguntzea, eta hau dena, honek denak ez dauka inolako zentzurik, ze hain zuzen ere, aparte, ez deula etari, ez diogula inolako laguntzarik eman, laguntza izango litzateke hain zuzen ere borroka armatua edo armak alde batea ustea, orduan ze delitu izango litzateke hain zuzen ere gizarteak hainbestetan aldarrikatu duen egoera horretara laguntzea, ez? Orduan, nolabait hau dana honek denak ekartzen du, lehen esan dudan bezala, Auzitegi Nazionalak epaitu behar gaituela, eta epaituko gaitu Madriden, eta honek suposatzen du izugarrizko koste ekonomikoa. Orduan, herrian asamblea bat antolatu da, eta asamblea horretan nolabait jendea etorri da laguntza personalagatik, egoera ulertzen duelako, eta pixkat baita ere nolabait sustengu ekonomiko bat eman nahi dutelako, eta pixkat lagundu azkenean pertsona bakoitzaren guk kalkulo bat egin dugu, baina gutxi gora bera 7.500 euro gutxi gora bera kostatuko litzaiguke gutako bakoitzari Madridea joanaldi guzti horiek ordaintzea. Eta, pixkat hor web orri bat badaukagu irekita, 11/13 makroepaiketa.eus, ez baldin banago oker, aspaldi ez dudala esan da, eta hortxe daude, pixkat, guri gertatzen zaizkigun egoera guztiak, eta astu gabe manifestazio deialdi bat egin dugu, irailaren 14-ako, 16an da epaiketa, eta 14-ako Bilbon. Eta, hori da, printzipioz martxan dagoena. Bakarrik bukatzeko nik nahiko nuke eskertu, jasotzen nahi naizen adierazpen, maitasun adierazpen hauek, eta laguntasun hau dana, eta, hori, bakarrik esan, hau dena ez dela justua,
eta bueno, nolabait espero dezagun hemendik aukera bakarra ateratzea eta da gu guztion absoluzioa. Baina eskaerak oso gogorrak dira eta ezin dugu inoiz ahaztu Auzitegi Nazionalak epaitzen gaituela eta ez dakit, ehuneko kopuru handi batean kondena handiak izan direla eta bueno, espero ezagun egoera politiko honetan ere irtenbide politikoak ere ematea guriari eta baita ere gertatzen ari den guztiari eta presoen egoerari.